Arratsaldeon. Hau da bai. Arratsaldeon. Ekaineko osoko bilkurari hasi aurretik, plenoa hasi aurretik planteatu diet beste alderdiei atzo Istanbulen gertatutako atentatuaren ondorioz, atzo zeran egun. Eta ja de paso, azken aldi honetan, bai Orlandon eta beste tokietan gertatu izan diren horien gaitzespena egiteko minutu bateko isilunekin hastea osoko bilkura. Comentaba que antes del pleno hemos propuesto entre los grupos municipales hacer un minuto de silencio para condenar los atentados recientes de Estambul, como también, otros también recientemente realizados en Orlando, por ejemplo. Perdón, chico, vea. ¿Achaco, vea? Sí. Ninguno de todo, ¿mayes? Chain, mírate. Ya está. Eta horrein bai, guain osoko bilkurarekin hasiko gea. 13 puntu dituen gaizerrenda bat da. Lehendenziko 2 puntuak aurretik izandako 2 osoko bilkuren akten onarpena da. Ondoren, dekretuen berri emateko beste 2 puntu ditugu. Ondoren beste EH Bilduk planteatutako 3 mozio, 2005ko kontu orokorra eta onartzeko tokatzen zaigu. Eta gero, bukatzeko tramiteak, beste tramite gehiago, bata duela gutxi balio katastralaren revisioaren ondorioz horren aplikazioa 2017ko nola moldatzea. Eta gero, Oianguren ikastetxeak estalki bat obra bat egiteko obra horren obaria edo planteatzen digu. Eta, azkeneko biak, udal sarea 21ean atxikitzeko akordio sinatzea, eta azkenik garbiguneko eremuari dagokion arau subsidiaren aldaketarekin jarraitzea. Lehendabiziko puntua, 2016ko maiatzaren 26ko egindako osoko bilkuraren akta onartzea. El primer punto es la aprobación del acta del pleno celebrado el 26 de mayo de 2016. Ez dakit norbaitek ez zer duen edo aipatzeko. No sé egiten... Iñaki. No, vale. Bainork ezer ez... Zer? Zuzenketa batzuk, esate baterako, hirugarren orrian, bakatu euskerazko aktan, hirugarren orrialdean puntua. Lehenengo puntuan, hirugarren paragrafoa, bozketa esaten dugutan. Bozketa egin gero, ikaskunei komentatu nion, uste hemen esaldi hau ez dagoela kompleto. Egin ondoren, egin eta gero, ez dakit, mekanografia konturen bat izan da, edo da badago bezala baitere, 10garrenean dago esaldi. Berdin? Zerrioz badago, aldeko bozkak. Amarrean.
En esta acta, en la primera dices? Ah, perdona, te he entendido que era en otro acta. Disculpa. Son pizkat, Vale. Página 16 en castellano. El último párrafo. Sí. Sí. Ahora se trata de un espacio de interlocución entre municipios para trabajar a favor de la igualdad de sexos. Creo que no dice eso, de la igualdad de sexos, sino de la igualdad de género. Hacía ese significado. De género. Vale, urrengo puntua bigarrena. Bozkatu dut? Bai. Berriro, bozkatu dut. Denak alde, Bai. Bigarrengo puntua 2006ko maiatzaren 30ean egindako osoko bilkurako aktan hartzea. Aprobación del acta del pleno celebrado del 30 de mayo de 2016. Hemen kontu izan, izan. Bai, hori da. Hemen, claro, egon... Hori da. Hemen egon zinetan. Bueno, pleno hau izan zen... Bozkatu behar dezu, beste, ez dezu bozkatu behar. Aurreko asteko hauteskundetako mailetan egoteko tokatzen zitzaienei, eta gero bestalde, bueno, alderdi politikoen panelak edo hori banatzeko. En este pleno, bueno, se votaron 2 puntos, uno fue sin más hacer la selección de las personas que iban a estar, que estuvieron en las mesas electorales, y el segundo fue el reparto o el sorteo para los paneles de los partidos políticos. Lo único, claro, que estuvimos presentes, eso es, votaremos que estuvimos presentes. Vale, aldeko bozkak. Ya está. Urrengo puntua, hirugarrena, 2006ko maiatzaren 30ean eginda, 2006ko maiatzari eta gozkion alkatetza dekretuen berri ematea. Dación de cuenta de los decretos del pasado mes de mayo. Inork ezer du? ¿Hay alguna duda con algún decreto? Ba, ez dago, urrengo puntua. Urrengo puntua ere dekretuen berri ematea da. Kasu honetan 3 zenbakidun dekretuak. 289, 524 eta 621. Ezagite zer aurreko astean kontratzaileak esplikatu zigun dekretu hauek. La pasada del interventor ya nos explicó los decretos, estos 3 decretos en concreto. Igual galderatxo pare dauzket. 621 dekretun jartzen da 203.000 euro ingresatu direla. Hori ze kontzeptupen ingresatu dira. 621 dekretua da... Bai. Zer ingresatu direla? 203, zer da hori? Hau da, aspaldiko urteetan zeren kantitate batzuk hor baliotan esaten da. Bai, pendiente zuen batzuk akordatzen ez, baina 203.000 ino iristen die, osea, bada kantia esanguratsu bat, orduan, bai. Batzuk abuztuan bertan, aurreko abuztuan gestionatu genituen, zor importante bat zen, edo bi, horren petxatet kopurua hortik etorriko dala. Baita. Horren desglosea izango duzu. Bai. Bale, hori igual pasatzen baldin baduzu jakiteko zer da. Eta gero, ja kreditu aldaketan bertan, nahiko genituzke desglose batzuk. Lehenengoa adibidez, 5.000 eurokoa trafiko instalazioen mantenimendua 5.000 euroiek zertan gastatu diren. Bueno, orduan pasa zerrenda guztia. Bai, hori da, eske falta di igual, jartzi bituzu numerokin igual azalpenak, hori, oharratan, oharroietan.
direla. Ja, bueno, Orduan, igual zerrentatzea atatzea. Bai. bale. Seki, 5.000, Gero dago beste telefono gastu da beste 5.000. Bai, hau da, epatu genuen telefonikako Bai, asuntori. eta hondakinen bilketari buruzko konsulta 10.000. Bueno, hau da, bueno, kontsultarekin zerikusia izan dituzten partida Ja. guztiak hor jarri dira. hori da. Suposatzen, Hori da. bai, Baina, bueno, horren ondo, desglose ados. hori ere pasatzen Ados. baduzu. Eta galdera tonto bat izan liteke, baina plataforma bat eginda, jaietako materialaren konponketa, ze 2.000 euroiek zer plataforma dira edo... Plataforman. De las de fiestas del año pasado, ¿no? La de fiestas del año pasado. Lehen urteko fesetakoa? Lehen urteko fesetakoa. Fiestas del año pasado. Bai, eta ze plataforma dago? Una que robaron. Ah, egida, claro, lapurtu egida. Karro bat, lapurtu intzutena. Pero agertu zen, Hori da. itxason non. Egida. Bale, Azutan oso ondo, nengoen. ba, hori etxek ziren, eskerrik asko. Vale, oso ondo. Bueno, urrengo puntua, bueno, EH Bilduk aurkeztutako proposamena Agur eta Ore Mohamed Abdelaziz, el lema duena. El siguiente punto es la propuesta presentada por EH Bildu con el lema Agur eta Ore Mohamed Abdelaziz. Zaizuetako norbaitek. Ordiziako Bilduk honako proposamena aurkezten du. Agur eta Ore Mohamed Abdelaziz. Justifikazioa. 2016an, maiatzaren 21ean, Mohamed Abdelaziz, Fronte Polisarioko idazkari nagusia eta Saharako Republika Arabiar Demokratikoaren lehendakaria hil egin zen. Ordiziako udalak Saharako herriaren eta bere eskubideen aldeko konpromisoa berretsi eta Mohamed Abdelazizen borroka eredugarria azpimarratu nahi ditu. Mohamed Abdelaziz, Saharako Republika Arabiar Demokratikoaren lehendakari eta Fronte Polisarioko idazkari nagusiak 1978an ekin zion bere herriaren askatasunaren aldeko borrokari eta 1973an Fronte Polisarioko sortzean parte hartu zuen. 1978tik Fronteko idazkari nagusia izan da eta Saharako herriaren eskubideen eta Sahararren autodeterminazio eskubidearen aldeko borroka eredugarriaren adierazle nagusi izan dugu. Hori dela eta Ordiziako udalak honelako hau eskatzen du. Bere herriaren eskubideen aldeko borrokalari nekaezinak utzidik gaituen honetan, Ordiziako udalak bere doluminak adieraztea Saharako herriari eta Fronte Polisario osoari. 2. Badirela 40 urte Estatu Espainiarrak garatu eta zuen deskolonizazio prozesua bururaino eramateko ordua dela eta erreferendum bat egitea, ahalbidetzeko lan egiteko eskaera luzatzea NBB erakundeari, Nazio Batuetako erakundeari eta nazioarteko komunitateari. Gure aldetik alde egingo dugu, muzionalde egingo dugu. Guk ez daukegola gehiago ehazteko nahi ez. Uste ja dela urte pila sufrimendu handie jasan nahi delan herriari eta babes osoa behar duela. Gureatik alde gaude. Bueno, aldeko bozkak, votos a favor. Urrengo puntua, EH Bilduk aurkeztutako proposamena aniztasun eta identitate sexualaren aldeko adierazpena atxikitzeko. Propuesta presentada por EH Bildu de apoyo a la declaración a favor de la diversidad y de la identidad sexual. Bueno, denok dakigun bezala, ekainak 28an, hain zuen ere ospatu da aldarrikapen hau egiteko eguna. Udalak ere baita adierazpen hori jaso zuen bere komunikabideetan eta bueno, momentu honetan ere Baudatxeko balkoian dagoen ikurra edo baita hori gogorazteko hor dago. Bueno, comentaba que el día 28 de junio todos sabemos que ha sido el día para reivindicar el apoyo a la diversidad. En este sentido,
el ayuntamiento lo que procedió fue a hacer también suyo también ese día, dando cuenta y comunicación también a través de la página web y redes sociales, y también aceptando la propuesta de un grupo Ordizarra para poder colocar lo que es una seña que tenemos en el balcón todavía hoy mismo expuesto. Zagit. Bai, aniztasun eta identitate sexualaren aldeko adierazpena. Ekainaren 28an, mundu osoko kaleak, Euskal Herrikoak ere bai, kolorez eta aldarrikapenez jantzi dira LGTBI kolektiboaren hamarkadaetako borroka nabarmentzeko. 2016 urtean, 57 urte betetzen dira Stonewalleko New Yorkeko matxinadatik. Egun hau, askatasun sexualaren mugimenduaren baitan berezia da oso, erakunde politiko, polizial eta erlijiosoek lesbianen, gehien, bisexualen, trans eta intersexualen aurkako ezarritako errepresioaren kontra egiteko mugarri izan baitzen. Orduko mobilizazioek sexu askatasunaren aldeko antolakuntza bultzatu eta lanerako indarra eman bazuten ere, 57 urte geroago diskriminazio egoerak ez dira amaitu. Are gehiago, zenbait kasutan, bestelako diskriminazio egoerekin batu dira, eta baztertze egoera larrietan utzi ditu lesbiana, gay, bisexual, transexual, transgenero eta intersexualak. Kapitalismoak eragiten dituen diskriminazioei beraz, eredu matxista eta patriarkalaren bazterketak gehitu zaizkie. Pertsona guztien eta bereziki pertsona LGTBien ongizatea kinkalarrian jarri. Besteak beste, honelako kasuak bizi ditugu egun Euskal Herrian. Inmigrante ez heterosexualak, pobrezian bizi diren emakume lesbianak, beltzak eta transexualak direnak, familia nuklearrean oinarritutako bizi ereduekin bat egiten ez duten pertsonak, generorik gabeko identitateak dituztenak, eta bar. Arrazoi ezberdinengatik dira diskriminatuak pertsona hauek. Arrazoi sozioekonomikoengatik eta baita genero arrazoiengatik ere. Izan ere, Hego Euskal Herrian oraindik ere homofobia, lesbofobia eta transfobiaren erasoak egunerokoak dira. Kaleko eraso fisiko zein ahozkoak, euskaltzaindiaren generoaren araberako izenen katalogazia, familia eredu bakarraren inposizioa eskubideak bermatzeko, liburu eta eduki multimedia sexistak eta abar. Egoera internazionala iso eginda, gero eta herrialde gehiago dira sexu askatasunaren aurka mota ezberdinetako legediak onartu dituztenak. Hau, giza eskubideen kontrakoa bada ere. Azkenengo homofobia erasorik bortitzena, pasaden aste bat edo bi asteia izango dira, bizi izan genuen Orlandon. Erasotzaile bakarra izan bada ere, gizarte eredu oso baten arazoa da honako kasua. Homofobia erasoak esparru guztietan bizi baiditugu. Izan ere, Orlandon ia 50 hildako izan dira, baina nazioartean egunerokoan bizi ditugu eraso homofoboak. Gizarte esparru ezberdinetatik zein legedia kriminalizatzaileetatik. Horrexegatik, elkartasuna ardatz izango duen kontzientzia aldarrikatzen dugu. Jarrerak aldarazi eta LGTBI kolektiboarekiko aurriritziak, fobiak eta gorrotoak desagarraraziko dituena. Alor guztietan ezinbestekoak diren lege eta gizarte aldaketak eginda. Hezkuntzan, osasungintzan, komunikabidetan edo herritar askatasunetan. Horretarako ezinbestekoa izango da alduntze politikak bultzatzea gizarteko sektore ezberdinetan. Guzti honengatik, politika instituzionalak pertsona lesbianen, geien, transexualen, bisexualen eta intersexualen eskubide politiko, ideologiko eta zibil oro babesteko norabidean joan behar dira, oinarrizko askatasun printzipioaren baitan. Era berean, hauen aurkako eraso, jazarpen edota errepresio oro gaitzetsi eta salatzeko jarrera izan behar du. Eta horrelakoak errepika ez daitezen, bere eskura dituen baliabide guztiak erabili beharko lituzke, prebentziorako, detekziorako, asistentziarako eta laguntzarako protokolo baten lanketa egiteko. Ordiziako EH Bilduk pertsona askeek osatutako herri askea eraikitzea bidean, Euskal Herriko herri eta hiri desberdinetan antolatutako mobilizazioekin bat egitera deitzen ditu ordiziarrak, eta Ordiziako udalbatzari eskatzen dio, Ordiziako udalaren izenan ere, adierazpina onartu eta deialdi hauetara batu dadila. Aldeko bozkak. Hurrengo puntua, EH Bilduk aurkeztutako proposamena Mandelaren arauak lemarekin. Propuesta presentada por EH Bildu con el lema Las normas de Mandela.
Bai, ni ez dut osorik irakurriko, badaukazuelako hemen, ardatz nagusiak bakarrik, eskaeran ikusten ez duten bezala, 2005ko abenduaren 17an presoa tratatzeko oinarrizko arauak onartu zituen Nazio Batuetako Asanblada Orokorrak, eta honen bestez, estatu gehienek beren babesa adierazten zioten Nelson Mandela 27 urtez preso politiko izandako eta ondoren Sudafrikako presidente izan zenari. Mandela arauak bezala ezagutu den honek giza eskubideen adierazpen unibertsalen printzipioak aintzat hartzen ditu, kartzela politika ezartzeko orduan, eta presoen giza eskubideak babesteko norabidean iruditzen zaigu apustu benetakoa egiten duela. Izaera unibertsala eta indar imperatibo eta lotesle izatea du 122. Arau honek, eta ondorengo oinarrizko printzipioak ezartzen ditu. Preso guztiak euren duintasuna eta gizaki bezala duten berezko balioagatik merezi duten tratamendua jasoko dutela. Mandela arau honek besteak beste presoek osasun tratamendu duin bat jasotzeko eskubidea jasotzen dute, familiarekin harremana mantentzekoa, eta zehazki 59. araua dio posible den neurrian presoak bere etxetik edo bergaitzeratze lekutik gertu egun behar direla. Aski nabarmena da urteetan, hamarkadetan euskal preso politikoekin izan den jarduera ez dela arau honen baitakoa edo arau honen baitakoa, isolamendu sistematikoa pairatzen dutelako eta gainjarritako zigorra ere bai. Horregatik, mozio honetan eskatzen duguna ondoko 4 puntuetan laburbiltzen da, ez? Alde batetik, udal honek bat egiten duela Nazio Batuek onetsitako presoa tratatzeko oinarrizko Mandela arauarekin. Bigarrenik, udal honek euskal presoei Mandela arauak aplika dakizkien eskatzen duela, besteak beste, gaixo dauden presoak tratu duin bat jasotzeko eskubidea eta familiarekin harremana mantentzeko eskubidearen aritik dispertsioarekin amaituz. Hirugarrenez, udal honek Mandela arauak oinarritzat harturik, zigor ohiko eta arrunt bezala muturreko isolamenduaren erabilera sistematikoa arbuiatzen duela, isolamenduak presoarengan ondorio psikiko ikaragarriak sortzen dituela kontutan izanik, egoera hau pairatzen duten presoekin elkartasuna adierazten duela udal honek. Eta laugarren eta bukatzeko Nazio Batuen gomendioa jarraituz, uztailaren 18 presoen eskubideen aldeko Mandela eguna ospakizuna aintzat hartzen degula, kartzeleratze baldintza arbitrarioen kontra agertuz eta presoak gizartearen partere badirela aldarrikatuz. Hau edia pixka bat, Nazio Batuek hartutako erabaki horren ondotik planteatzen ditugun lau eskaerak. Aldeko bozkak, abstentzioak, urrengo puntua 2005ko kontu orokorrak onartzea. Hau, soluzioen edaztu zait, aurkeztu genituen aurreko kontu berezien batzordean, baina beno. Hori da, hau da espediente bat, ekonomiarroko hainbat dokumentokin osatutakoa, aurkezten da, ditzen da kontuetako batzorde berezi bat, bilduzan maiatzaren 9an, jenderen erakusgai jarri da, Gipuzkoako administrari ofizialean, eta, ingo reklamaziorik eta ez izan gabe, azkeneko tramitaren bukaera ematen udal batzak onartu da. Eta honeko dokumentazio gehiena bialduta da goia tribunalera, eta azkeneako bialduko zan, guain hartzen den erabakia. Bueno, el pasado 9 de mayo hicimos la comisión en la cual ya se dieron cuenta de las cuentas municipales. Se procedió a continuación a enviar a exposición pública y sin haber habido ninguna reclamación ya se han enviado al Tribunal de Cuentas las cuentas y ahora toca proceder a aprobar las mismas. Aldeko bozkak. Urrengo puntua, ondare higiezinen zergan zergatasa berriak onartzea 2017an aplikatzeko. Lehen hasieran esan duten bezala, Foru Aldundiak duela urte batzu martxan jarri zuen prozedura bat, katastroa berriz ere aztertzeko eta berritzeko, 10 urtez egiten duen prozesua da, ez da azken aldi honetan, luze xamarragoa izan, azkeneko 3-4 urtetan atzerapen bat edo izan zelako, azkenen krisiaren ondorioz ere baita hainbat zertasunak medio zeudelako. Planteamendu bat egin zigun, pare bat gobernu batzordetan ustez tratatu dugu gaia, eta gero azkeneko egunean ere baita plenoetarako batzordean.
Orduan, horrek dituen ondorioak dira alde batetik, printzipioz, ematen digula balio katastral horrek etxebizitzen zerga igoteko, eta berriz, eguneko 14 batetan okerrez baldin badago, eta berriz industriala eremuari dagokiona, ia 2 puntu jetxira egiten du. Guk behintzat talde guztion artean landu dugun proposamena da datorren urtera begira orain onartzea tasa hau, baino irizpide bakar batekin. Eta irizpidea da gutxienez bermatzea aurten 2016 urte honetan kobratu behar dugun kopuru berbera kobratzeko. Hortaz, regulatzen dira pixkat, eta ez dira igoera handirik edo planteatuko datorren urtera begira, beti ere, kopuru berbera edo planteatuz. Orokorki udalak jasoko du diru berdinak. Hoi da. Egie da, eremu industrialetan balioak utzi jetzi baldin badie eta hori konpensatu baldin bada, etxe gunekin, hori goera pizkatzen bada. Zinbat, eguneko 2 eremu industrialean guztien partekatuz gutxi da, ez? Oso gutxi da horregatik, ez du apenas eraginik. Eta gero egie da, olako katastro berritzearekin, normalik gertatzen dena da, naiz eta orokorki, kantidade berdinak jaso, hor barroko banaketa horretan egon daitekela, ondo atatzen dena edo gaizki atatzen dena. Hori ere, male. Bueno, Ni zeo zerbait esatuko dauket. Bata, nire uste, eta gainaz batzarran gehatu ginen, egin behar zala konsulta bat, aukera genuen edo dena bat egitea, edo aukera genuen gero ordenantza aldaketarekin onartzea edo ese tipo jartzea, zergan tipoa, ez? Ikusita dokumentazioa gaurko batzarrarena konturatu gea, hori horrela izan dela. Aldetio Jose Luisek bai azaldu dit zergatik eta erakutsi da gainea mezua bidali dien foru aldunditik. Ni nire uste, naiz eta foru aldunditik proposamen hau horrela etorri uste, ni bentzat ez gaude ados horrela egitearik. Zeren bata, ordenantza gero onartzerakoan aukera badaukeu hori egiteko, erabakitzeko zer tipo zerga esarri. Beste aldetio, ez ditugu biztanlean nahasten, zeren 2 informazio desberdinak aiatzen zaie, ponentzia eta tipo zergan esarri behar zaien, ez? Eta uste hobeto izango zala edo hobegoa dela, bata izatea guain, foru aldundiko ponentziak ematea, eta gero guri tokatzen zaigunen ordenantza horren onarpena hortxe bertan erabakitzea zer tipua esarri behartan. Hori aukeran dago. Nik ikuste dut askoz garbi badala dana batea egitea. Guain gutun bat bialdu behar baldun bada, diputadoa eta alkateak eta jendeari erakutsiz, ze balio daukan, ze tipo daukan, ze batu bardon, hori dela bide zuzenen aritzen. Aukera hori badago, baina kaso horretan, ia kartarik ez zaneongo. Nik uste hau beste azalpena behar dola. Jendeei azaldu egin bazaio ondo eta garbi zer suposatzen doa guztia, ez? Orduan, uste niretzako... Baina azalpen zuzen izango dute. Bai, baina... Bakarkako azalpena izango dute. Hori baino azalpen hobegoa, ezagiko zure da. Baina, bueno, hori... Eta gero baita ere zalantza zegoen aizkeneko bileran aurreko katastroren berritzean nola egintzan, ez da? Eta ordo nango foru aldundiko zergaburuak erakutsi ziten eta gaina dokumentua bialdu ziten esan ez, guain planteatzen den berdin ezala, karta mota berdina. Eta aurreko urte hartakoa oso dokuntza,
Orduan ez badela ez ulertu nila, zuk egingo zenuke orainora ponentesan ponentzi eta bidali karta baino beste momentuan da ordenantza fiskaleko nortzerakoan tipo impositibori orduan momentu horretan erabakizik izango den. Ez, gure aldetik, azkenen guk ere bai planteatu gendun plenoko gaien batzorde hortan, ez genekigula nola izan behartzan, bai irutze zaigu zentzu baten berandu hartu behar gendun erabaki bat aurreatzen ari gehala, zeberez urrian hartuko gendun, baina, egia da baita ere, ikusita azkenean irizpidea dela aurretik jasotzen zan kopuru berdina jasotzea, eta tipoak, etxe bizitzei dagokion tipoa jaistea, egia da azkenen hori konpromisoa bai hartu behar dela, urrian hori ez dela ikutuko, hori horrela geldituko dela, eta zentzu batean, horra azkenean ez dakit nola asmatuko genuke, baino egia da balio katastral berri horren jakinarazpena herritarrak jasotzen dunean, jasotzen badu, ja datorren urtean zenbat ordaindu behar dun, momentu batean, igual azkenean argigarrigoa dela, ez? Orain jasoko du balio katastrala, eta gero urrian jasoko du zein dan tipoa, baino jasotzen dunean zein dan tipoa ez du jasoko zenbat recibo virtual hori zenbat izango zan, ez? Orduan ez dakit azkenean zein dan prozedura egokiena, baina bai irutze zaitagian igual argigarrigoa dela foru aldunditik jasotzen dunean notifikazioa simulazio hori behintzet jakitea, ez? Ordaintea tokatuko zaio, nola oreka hori orokorrean egindan, pentsatzen dut batzuri igual gehiago eta beste gutxiago, ez, Jos Luis? Oso ondo. Aldeko bozkak, kontrakoak, urrengo puntua, eraikuntza eta obren zerga nobaria Oianguren ikastetxeari estalkia konponketan. Es la bonificación del impuesto sobre construcciones y obras a Oianguren ikastetxea por la reparación de cubierta. Jura denez, zeudatxe honetan, eta legeak baita benbenduz, hainbat obari eskaintzen diegu, interes publikoa duten hainbat erakundetan. Hezkuntza edo arloi, hezkuntza da horietako bat. Aldez aurretik ere baita, udalen honek ere baita beste hezkuntzaren zerikusia duten obrekin ere obari bat eskaini die, 185ko obaria da proposatzen dela. La propuesta de aprobación de bonificación del impuesto sobre construcciones a Oianguren ikastetxea, es un proceder habitual en este ayuntamiento el de plantear la bonificación a diferentes instituciones u obras que son de interés público de distintos ámbitos y sobre todo como es el ámbito de la educación. Antes también ya lo hemos hecho y la propuesta es de una bonificación del 95% sobre el impuesto de construcciones de lo que le correspondía pagar. Aldeko bozkak. Bai. Duda sortu zait, guk orain arte egia da obariak eman zaizkiela Goierriko lanbide ikastolari, ezakit ente publikoa bera jabe den enteren bati egin zaion. Eta orain, galdera egiten dut. Eusko Jaurlaritza berak udalaren propiedadeak nolabait horrela tratatzen ditu baita ere, hau da, reversiblea da hori, Jaurlaritza gurekiko baita ere aplikatzen ditu obariak, galdera egiten. Ez ditu kobratzen. Desberdindu egiten dut, entidade, irabazi almenik gabeko entidade bat izan da, Goierri barkatu, ikaskola jakintza, edo izan diteke, ez dakit, erlijioz eskola berdin zaitez. Entidade horiek bizi dira batzutan
fondo publikoetatik, baina baita ere fondo pribatu ere jartzen dituzte. Gurasoak ekarpenak egiten dituzte, ez da? Nik orduan hor, entenditzen dut, obari horrek egitea nolabait, herritar gisa, eta herrian dagoen instituzio gisa, nolabaiteko rekonozimendu hori. Baina, dudak ditut, benetan, jabea, administrazioa bea izan da, jaurlaritza izan da, hori egokia da nabezan. Nire dudak ditut. Bueno, hemen bi gauza daude. Bata egia da, administrazioa dela, administrazio publikoa dela, erekin horren jabetza duena, baino erekin horren kudeaketa daramana azkenen bertako zuzendaritza eta bertako kontseilua dela. Eta ondo esan duzun bezala, azkenen kontseilu horretan gurasoek ere baita parte jartzen dute. Orduan, pixkat, zilegia iruditzen zegoen, azkenen nahi iruditzen zaik gauza bat, hemen beti ikusten gehala aurreago. Osea, zerga arauan garbi finkatzen doz, ekasotan salbuetxita dago eta beste. Naiz eta hori jarreta egon, hemen beti, 4 personas gare. Osea, zen nahi dut, azkenen gure ondasunen kontra egiala, ez da? Gero betetik. Eta gero egia Eusko Jaurlaritzarik ez dakit udalari zer kobratzen dion, kanon hidrauliko ez dakit kasu horretan zer egiten do. Osea, benetan aplikatzen doan zerbait desberdina edo ez dakit ez da gauza bidea. Eta ez eguaztu behar, instituto bigarren mailako hezkuntza eskolak direla, eta bere osotasunean, obrak egitea, mantenua eta barreko guzti horiek, osotasunean azpimarratzen dut, Jaurlaritzari dagozkio. Bueno, horrengo puntua, Aztergai, nik dela puntu bat, aztergai. Hombre, aztergai izan daiteke, noski, baino baita ere, azkenen duela urte gutxi jakintze ikastolari ere baita gauzera obaria berbera eskaini zitzaion, eta bueno, ez dugu bidezkoa ikusten obaririk ez eskintzea. Baina nik leheno esposizioan ez dut epatu titulitatea, bezik eta arloa, ambitoa, hezkuntza arloa. Baina hezkuntza arloa ez dago jasuta, hor finkauta dago. Ferrokarriles, karretera, jartzen dituen bat gauza, eta hori zokartzen. Bueno, zergai. Bueno, horrengo puntua, udalsarea 21 atxikitzeko akordioa berritzea. Es la renovación del acuerdo de adhesión a udalsarea 21. ¿Quieres hacer algo? Bueno, hau azkenen beste prozedura bada, berriz tokatzen zego duela gutxi, apirilan 27an Euskalduna Jauregian egintzen hiri eta herri jasangarrien zortzigarren konferentzia, eta horren ondorioz ere, ere baita atera zen, eta Hortziko udalak aspalditik ere baita, udalsarea 21 egonik, txikitzea da, bertan planteatzen den lan hildoak edo landu ahal izateko. Se trata de un nuevo convenio de adhesión a udalsarea, a través de la cual, al final, el ayuntamiento lo que hace es recoger también las guías y las líneas de actuación en torno a proyectos de sostenibilidad. Aldeko bozkak. Hurrengo puntua, Garbigune eremuari egokion arau subsidiarioen aldaketa. Modificación puntual de normas subsidiarias del área del Garbigune. Hau pendiente genuen tramite bat da. Eta, hemen egiten dena da, azkenen udalak garatzea hirigintzako kudeaketarako behar diren dokumentuak. Eta, bertan noski, udale plangintza eta, arau subsidiarioen elementuen aldaketa
aldeak eta hasierako izaera baita onartzea. Honekin batera, espedientea jendea horrean jarriko da, epe batean, eta ondoren baita dagozkion erakundeei, bai Foralundia edo konsortzioei, beraie tokatzen zaien txostenak edo egiteko eskaera egingo zaie postuarekin jarraitzeko. La aprobación de la modificación, puntual de normas subsidiarias del área de Garbigune es un tema que teníamos pendiente para hacer la tramitación de los documentos de gestión urbanística del área del Garbigune. En este caso lo que hacemos es proceder a la aprobación inicial de los documentos de gestión urbanística del mismo. A continuación procederíamos a publicar, a hacer público lo que es el expediente y también tramitar o comunicar a los diferentes entes que tienen relación con el mismo para que ellos también hagan sus informes correspondientes y poder continuar con la aprobación. Aldeko bozkak. Azkena, eskaerak eta galderak. Nik gauza bat dauket komentatzeko, eta da, lehengo gunean plenoetarako batzordean, batu beste mozio bat genuela baita mahai gainean, eta zuzen ere, hau zen errefuxiatuen eguneko zerikusia ez zuena. Eta, udalak, bere udal gobernuaren bidez, onartu bazuen ere horren aldeko atxikipena, geratu ginen plenoan gutxienez gogoratuko genuela puntu hau. El pasado 20 de junio, si no me equivoco, fue el Día Internacional de los Refugiados y la Junta de Gobierno Municipal aprobó también la adhesión a un documento en el cual el Ayuntamiento de Ordizia también se adhería a ese día también reivindicativo. Y he comentado previamente que en la Comisión de Asuntos para el Pleno teníamos también una moción más en torno a ese tema y quedamos en comentarlo también aquí en el Pleno. Besterik. Gure partetik, galdera batzuk ditugu jasotako dokumentazio baten arabera, eta da alkate jaunari eta gainerako alderdioi udal honetako udaltzaingo sailak igorri diguna. Orduan, suposatzen dut danok ezagutzen dugula honen berri, eta guk pasadan aste honetan jaso dugu, eta hemen agertzen dian hainbat konturen inguruan zenbait galdera genuzkan egiteko. Alde batetik, gutun honek aipatzen du pasaden ekainaren 8an udaltzaingoari jakinarazten zaiola aurten jaietan barrakak Joseba Arrezola etorbidean ezarriko direla eta Zezen plaza Idoiaga plazan, alegia garai batean egiten zen bezala, baina adierazten duena da erabaki hau hartzeko garaian ez dela udaltzaingoarekin kontatu eta ez udaltzainburua eta ez da ere inungo udaltzainek ez dutela parte hartu honetan. Gustatuko litzaiguke ezagutzea, beti udaltzainekin zerikusia duten edo trafikoaren inguruan edo hitz egin dugunean beti esan izan zaigu teknikariekin hartzen dela erabakia, eta orduan gustatuko litzaiguke jakitea erabaki hau zergatik hartzen den eta zergatik eragin zuzena duten udaltzain saileko langileek ez duten parte hartu honetan. Erantzuna, lehenko urtean festen ondoren pixkat bizi izan genituen gauzen ondorioz planteatu genuen gaia lantzea eta lanketa horretan parte hartu edo zerikusi duten hainbat arlorekin bilera prebi batzuk egin genituen. Zerbitzukin zerikusia dutenak, udatzen buruarekin, ez zuzen ere, eta gero festak eta kulturako teknikarekin batera, eta zinegotzia, eta ni neuk pare bat bilera egin genituen guzti horren azterketa egiteko, lehen urteko festen balorazioa egiteko. Prozesua martxan jarri aurretik, egin dena izan da, aldez aurretik, eta era itxian, baino
Peskat, bueno, era ez informalean, baina behintzat bai testatu alizateko gazte batzuekin bilera batzu. Bilera horietan parte hartu dutenak izan dira festetako eta zebuztako zinegotzia, kultur eta festetako teknikarekin batera. Horren helburua zen, aldez aurretik, aipatutako 6 esparru edo arlo guztietan agertutako kezka guztien berri azaltzea gazteei, beraiek ere eta jakitun izateko udaletxeak zituzten kezkei buruz, eta baita ere jasoteko gazte horiek zituzten kezkak, eta guztiek alkarrekin adostasun minimo batzueta edo iristeko. Bileretan ez dugu parte hartu, ez udaltzen burua, ez da nik ere, bentsate batzordeak edo bentsate horrela hobe ikusi zuelako, eremu baitxi eta txiki batetan gauzak tratatu ahal izateko. Eta jarraian, duela, ez dakit, pare bat aste edo horrela, hemen udal plenoareto honetan egin zen, bilereriki hartan guzti horiek azaldu ziren eta bertatu ziren berrogei gazteei edo gazteekin partekatu zen informazioa eta printzipioz adostu talde horrek egindako lana. Este tema viene de un análisis que se hizo el pasado año de fiestas, un análisis en el que participamos tanto el jefe de los municipales como el jefe de servicios y los técnicos tanto de fiestas como de cultura y la concejal de ambas áreas como yo mismo, en el cual pusimos sobre la mesa todos los problemas que teníamos en torno a las fiestas. En aquel momento se pensó en trabajar con distintos jóvenes y la realidad es que inicialmente éramos de participar todos, pero lo que es el grupo de fiestas y de cultura pensó que era mejor trabajarlo en petit comité con diferentes jóvenes a los cuales se trasladan todas estas cuestiones y de los cuales también se recibieron evidentemente las diferentes quejas o cuestiones que pudieran tener para poder comprender o generar empatía y poder también consensuar una serie de cuestiones que fueron planteadas en la reunión abierta que se hizo aquí con casi 40 jóvenes recientemente. Nire galdera zen, erabaki hori, hau da, barrakan leku batean jartzearena eta zezen plaza bestean nola hartu den, eta ulertzen dut orduan, gazteek hartu dutela erabaki hori edo... Alde batetik, kontu korrente, onartzeko aurrekontua. Aurrekontuak onartu genituenean, hemen bertan ipatu, baina adur berta izan zen ere, planteatu zuena, ona zela, ez ezen plaza, San Bartolometik kentzea, murrizteko bertan jartzeak suposatzen duen kostea. Hori izan zen baita abia puntua. Nik nire izena aipatu denez eta nire bilera hortan egon itzen ez, azalpen batzuk eman egin dituzke. Aurrekontuak onartzerakoan hitz egin zan, ze gure lehenengo emendakinean bai proposatzen gendun festetako partida horiek murriztea. Azkenean onartu zian udal gobernuak egiten zituen proposamenak, hau da, onartu zian diru kopuruak ez zeukan murrizpenik, baina bai aipatu gendun, ezagutzen gendula oso azaletik, bazirudila, bazeudela aukera batzuk, kokapen aldaketen bidez edo aurrezpenak lortu alizateko, eta behintzet, konpromiso hartzen gendula, egingo ziala altzian jarduketak edo altzian ariketak hori horrela izan zedin. Hitz egin gendun hori azalean, baina esan nahi detena da, hori aipatu zen aurrezpen horiek egiteko, baina beti ere, esan nahi dut, udal teknikari guztiek eta batez ere udaltzainek eta denek oniritzea ematen zutelako, esan nahi dut aurrezpenagatik bakarrik erabaki hori hartuko zala, etzan erabaki egun hortan. Baina gero teknikoarekin izketan, Ni harritu nagoena da, esan nahi dut, erabaki hori hartu dala
jakitea zentzu baten, eta jakitea erabaki hori hartzerakoan, ez dakit gazte horiek edo bildu dian, baino beste alderdietako zinegotziak behintzat ez dugu parte hartu bilera horietan, eta ikusten dedanez, udaltzainak ere ez. Orduan, ez dakit, nahi udaltzain igorre jarraituko du azaltzen, baina udaltzainek aipatzen dituzten gaiak eta beraien iritzia aintzat ezartzea, eta horre aipatzen diene hainbat gai, garrantzitsuak iruditzen zaizkit baita ere kontuan hartzeko erabaki hortan. Eta, nik ere baita zafarroket, udaltzen buruari segituan ditu niola, idatzi hori jakin nuen bezen pronto, beraekin elkartu nintzela, eta, beak badaki, udaletxeko atea irikita duela, edozu momentutan, edozen gauza galdetu alizateko neri zuzenean, inolako idatzirik egin gabe, edo dudarik, edo balitu, zuzenean nerekin baita kontrastatzeko. Eta, gauza horiek hitz egin genituen baita duela gutxi. Udaltzein buruarekin alkate gisa dauden harremana, hori bererekin argitzeko kontua da, aurretik gutxienez agertzen dena da, erabaki hauek hartzeko ez dela zerbitzu hori aintzat hartu, eta nik gogoan daukat duela 5 urte hain zuzen ere, zezen plaza lekuz kanbiatu genunean, eta barrakak ere lekuz aldatu behar izan genitunean, eragozpen handiak izan ziala, baina erabakiak hartu ziala segurtasunaren izenean, trafikoaren konkurrentzia normalaren izenean, larrialdetako garraioak ahalik eta errezen sartzeko, bizilagunei eragozpen gutxien sortzeko, eta horrek eragin zigula, hainbat bizilagunen partetik kexa eta beraiekin tratatu behar izan genuela, horregatik planteatu genuen aukera bat izan zala, beti leku berean egin behar espaldin badia eroso ez talako, bilatzea beste gune batzu, Bizkaia pasealeko adibidez, egin alizateko, ezin izan zen egin, teknikarik zietuelako margenak ez zirela betetzen egin alizateko, baina gutxienez, beste planteatu bat izan zen beste leku batzuk aztertzeko. Orain, berera gatoz, baina eski gainera, alde batetik horrek eragiten dituen, udaltzaingoaren ustez eragiten dituenak ondoren aipatuko ditut, baina badago hemen gauza bat, bereziki larritzen gaituena, eta jartzen du, a 1 de septiembre de 2015 fuimos desautorizados por la alcaldía, ya que se retiró una multa a un vehículo sin seguro que tomó parte la noche de la matutina y se intentó quitar otra denuncia a otra persona por una infracción de la Ley de Seguridad Ciudadana. Eta hau, gustatuko litzaiguke jakitea zeren baitan den, hau bai da, kuestio harrigarri bat, gustatuko litzaigukeena azalpena izatea. Gai honi buruz, nik uste noizbait izan degula. Aurreko urtean, nik uste publikoak izan zirela azkenen isun bat gutxienez jarri zela ibilgailu bat bertan zegolako, eta udaletxe honek ez du isunik jarri, bai egin duena izan da azkenen elegitea gazteekin jaso, eta elegite hori pasa dagokion eskumena duen erakundeari, eta erakunde horrek erabaki duena, baina udaletxe honek ez du isun bat ere kendu. Baina jarduera hori izango da, alegia udalonek erabaki beharreko du, jarri behar diren isunen inguruan elegiteak egin behar diren, esken niri asko eskatu diate isunak entzeko trafiko arauen bat modu txikian hausi dutelako, eta gara, ez da, udal batek norma gisa hartu behar duen bere lantzat, elegiteak egitea, infrakzio bat egiten denean isunak entzeko, aldera da, Ben izan zen azkenen feste inguru batetan, kontestu batetan, eta, simaz komunikazio hori, pasatu zen zegokion horren ez da besterik egin. Elegiteak egin zian jaietan izandako isun guztiengatik edo? Nik uste bakarra izan zela egin zena, azkenen kuadrilla batekin. Baina isuna ere bakarra izan zen edo isun gehiago egon zen? Gero ondoren izan zen beste postura bat, baina horrek ja beste bide bat eraman zuen. Eta kasu hortan adibidez ezan isunik kendu. Ustez. Lehen aipatzen nun, udaltzaingoak hartutako erabaki horietan, zezen plazarena eta barrakena esaten du, lo que sí tenemos que decir desde una óptica organizativa de tráfico son las consecuencias que tendrán las decisiones adoptadas sin los responsables directos del tráfico de Ordizia. Puntu honetan, aipatu nahi nuke,
ja ez dakit zenbat hilabete dian trafikoaren inguruan galdeketa egin degula eta maila osatuko zela eta osatu ez dela eta hartutako erabaki bat atzera etorri zela eta baita ere, horiek guztietan argudioa zen trafiko beraren berrantolaketa zuzenagoa eta zenbait kasutan gainea merkatarientzat onuragarritasuna. Hemen aldiz, trafikoaz arduratzen den udaleko sekzioak, udaltzaingoak, esaten du que los comerciantes de la zona se verán perjudicados ya que sus clientes habituales no podrán llegar a esos establecimientos en coche. Y en el caso de la instalación de la Plaza de Toros, no es la primera vez que se utiliza esta ubicación y en anteriores ocasiones hemos tenido graves problemas de paso de vehículos y seguridad de los peatones. Orduan gustatuko litzaiake baita ere jakitea, ea zentzu horretan zein dan egin den hausnarketa aldaketa horiek egiteko. Ni dakidanez teknikariek beraien artean hitz egin dute eta ikusi dute ez dagoela eragozpenik edo oztoporik hori horrela egiteko. Duela 5 urte Josemi bazeuden eta hemen esaten dutena da... Ja, hori da harritu nagoena. Bueno, baita 5 urte plazan intzaustik jarri ziren postek jartzeko jazulu dara indadarek, horik ez... Esan nahetena, duela 5 urte teknikariekin bilerak egin genituenean arazoak ikustez dituzten eta gaur teknikariekin bildu eztenean aldaketa horiek egin behar dituena... Nahi ere horrek erretu nau. Duela 5 urte eta gaur teknikariek beste gauza desatea. Ez, hemen esate dutena da, erabaki horiek hartzeko teknikariekin ez dala kontatu, orduan normala da beste erabaki bat hartzea, beraiek ez dute iritzirik eman. Bueno, teknikariek ezagutzen dute, aztertu diren gaia. Eraman dezakegu nahi dugu lekura, hemen udaltzaingoak esaten du zezen plaza lekuz aldatzea eta barraka lekuz aldatzeko erabaki hori beraien parte hartzerik gabe egin dela. Orduan, duela 5 urte, beraien parte hartzearekin egin zen eta zituen ondorioengatik egin zen. Etzen kapritxoagatik egin zen, teknikariek, zailtasunak, eragozpenak, arriskuak ikusten zituztelako. Orduan, gaur kexu die, hori guztia orain errepikatu aldala aldaketa honen bitartez, hain zuzen ere, beraiekin ez delako kontatu erabaki hauek hartzeko garaia. Hori da, beraie diotena ez nik, guri helarazi zaigun gutun honetan hori da esaten dena. Ez naiz ni inventatzen ari, da gu pasaden astean jaso dugu. Baina, gero que dendariarekin, horko goierko dendariarekin, bilera dukiken du nik ez, baina dukin dugu, bere kezka zeitzan, eta adostu dugu, guain ez daukete ez da kezka da. Osa, hau horrela antolatuta bereiek ez dute kezkarik? Neri ere etorri zaizkit kezka trasladatzea eta nik esan dit udalarekin hitz egiteko. Ez baino beste, baino toki gehiago ari dira aztertzen, batzordean. Txisku eta olako dendari hemen utziek. Hemen utzien, txisku eta ez dakitzen jende. Ikasa eta ez dakitzen. Eta horiek zioten ados daudela, ni harrapatu nautenean ordu erdiz plazan. Gauza da, erabakiak oraindik hartu gabe dare. Hainbat azterketa egin dira, eta nik berez, atzo bertan, beste planteamendu diferente atzu baita jakin nituen. Orduan, zehatzak ez dien bitartean, zehaztasunak izan arte, ez dakite dagokion zer edo... Hombre, dagokio... Egin behar ginela, hori, festetako gai batzorde bat edo, geu denak tarten, ez? Eta jarri zen egun bat. Eta egun hori esan zen duten deskonbokatu egin zenuen, bilera hori, eta arrezkio ez dakigu esertxori horretaz. Bilera horretan, azkenen talde teknikoak pentsatu zuen hobezela lehenbizi era itxian lantzea eta horregatik azkenen bertan bera gertu zen. Baina galdera, Josemi, talde tekniko horretan udaltzaingoa ez dago? Talde teknikoa esaten dut festetekin zer ikusia duen talde teknikoa. Ez festei zerbitzua askintzen dut talde teknikoa. Erabaki behar denean, barraka nun jarri eta trafikoa nola aldatu, mai tekniko horretan udaltzaingoa ez dago? Azkeneko galdera inbar dut, ikusten dut erantzunak iesbidean daudela. Batez. Es que testu hasten da, el pasado 8 de junio del 2006 se informó al jefe de la Policía Municipal de Ordizia que este año se ha decidido instalar las barracas en Joseba Rezola Etorbide y la Plaza de Toros de Idoia la Plaza. Ni usted, oraingo argudio guzti horiek beste leku batzu pentsatzen nahi dira, igual honek eragingo zitulaz, diargiago ezin du esan. Se ha informado al jefe de la policía que se ha decidido. Ondoren agertzen duna serrea ulertzen dut, hartu dialako erabakiak
beraiekin kontatu gabe. Ni ez nau harritzen, zati hartzen dira gu guztion kontutan hartu gabe, eta hartzen dira bizilaguna kontutan hartu gabe. Igor, mesedez, hortik esartu. Ez, baina hortik esartu ez, errealitatea da. Gu, daramagu hau bizitzen, barkatu. Errealitateari buruz hitzetxe baldin badegu. Itzegin errealitatea biri buruz, lasai, Josemi. Ez, bueno, baina nik berresten dute, alkate jaunak nahi baldin badu errealitatea hitzein dezala berak ikuste duen errealitateaz, baina errealitatea da, ez bakarrik gu udaltalde bezala daramagunak 17 hilabete proposamenak egiten, gauzak eskatzen eta erantzunik ez jasotzen, ikusten da, beraiek diote eta guztiengatik sinatuta dago, udalonetako udaltzaingoaren iritzia ez dela kontutan hartzen erabakiotan, eta gainera, entzun beharra daukagu plen honetan berriro, beste gauza batzuk pentsatzen nahi diana, garbi esaten dunean, se informó al jefe de la policía municipal que se ha decidido instalar. Está decidido, pero sin tener en cuenta el criterio. Eta baita ere esaten du que también esperábamos ser convocados para las reuniones de la mesa de trabajo que se iba a crear y se menciona en el escrito anterior. Dala in zuzen ere, alkate jaunak abiatu duen puntua, iaz egontzian gatazken ondoren, gobernu batzordeak erabaki genuen, udaltzaingoari gure babesa adieraztea, herritarreri esatea, beraien lana betetzen dutela eta zuzen betetzen dutela eta gu hori babesteko daudela. Aldiz, orain hartu dian erabakiak ez dijoaz norabide horretan. Neri, norbait konbentzitu badu azalpenak, ni espero nuena zan esatea, ez dela ondo egin eta berrartuko dela gai, baina ikusten da ez. Lehen esan dut, ondo egin ez dena izan da idatzi hori. Logiko ona izango litzake zuzenean gure gana etortzea argibideak edo eskatzea, gauzak argituz, eta honik uste hitz egiten gauzak argitzen direlako. Baina ez mundu guztiarekin, ze hemen hitz egiten saiatzen geanean eta gauzak argitzen saiatzen geanean, batzuk egin behar izaten dutena da, honetara errekurrituz, kasorik ez danean egiten, hobe da, azalpena beste modu batera egitea. Gauza da, inor ez dela saiatu, nire gana, edo zenotzaren zuzenean, etortzen gauzak argitzeko. Ni baldin banaiz arduraduna, herri honetan trafiko arduratzea, eta alkateak nahi duenean esaten du, ez trafiko aldatuko da, teknikariak esan dulako, eta beste batean aldatzen da, teknikariak esan gabe, normalean ulertuko duena da, gauza hauek, egudazeburekin argitu nituen. Vale, ados. Bueno, besterik ez... Galdera bat egin nahi nuen, bakarrik oso laburra, enteratu geha, Gipuzkoako boletinean, atera dela maiatzan, 12an, kontenedore eta erosketa egiteko, eta holako base batzuk. Eta bases, unas bases. Maiatzan, uste 12 dela, boletinen, Gipuzkoako boletinen. Ez, berez, foru aldundiek ateratako. Bai, laguntzak. Eta orduan dauk zeuken hilabeteko epea eskatzeko, orduan galdetzen dut ea eskatu den. Bai, eskatu zen, justu atera berri, bezen pronto. Eta, bueno, kasu horietan, argitu, dirauntza topea herribakoitzeko 60.000 eurokoa zela, dela, esan da, baina bakarrik finantzatzen dituztela... 30.000. 30.000. Bueno, bakoitzak, iru dien. Bueno, uste 0.000 dela. Finantzatzen dutena da, dira bakarrik edukiontzi txipdunak. Horren kasu honetan, hor esatuko eskaera eginda finantzatzeko kontenedore grisa, zen ere, eta gero marroiak baditugu, orduan marroi horiek egokitu alizateko behar den mekanismoa estatuta zegoela, eta baina bertxan. Hori da, azkenean dirulauntza horren bitez jasoko dugun dirulauntza. Eta, kalkuluak ez dakit, baina, asotzen naiz 40.000 euro inguru edo, 40.000 inguru edo kalkulak, baina ez dakigu. Baina ez dakigu, azkenen ebazpena atera arte ez dakigu. Nik bakarrik nahiko nuke ez dut luzatu nahi galderregun gaia eta galderak baino gustatuko litzake aktan jasotzea ea urrengo osoko bilkurarako orain arte ditugun zenbait eskakizunetan erantzunik lortzen dugun eta erantzuna ez dut gaur espero agian baina bai espero genuke aktan jasotzea eta ea urrengorako horrela gogoratze honekin izaten ditugun, ez?
jakin dugu prentsa bidez eta eskertuko genuke plazaratu den bigarren merkataritza plan horren nondindorakoak edo ezagutzea, ze nik izan dugun lehenengo ezagutza gaur bialdu diguten udaleko aldizkariaren link hori izan da, eta hori behin herritarrei plazaratzen zaienean eta behin aldizkarian dagoenean eta oraindik hemengo udal ordezkariek horren berri ez daukagunean, arraroa egiten da. Jakin nahiko nuke hurrengorako baita ere, ea zertan den edo zertan edo egin den edo bilerarik edo egin den Foru Aldundiko errepide sailarekin ea otegineako plaka akustikoak edo hiek jartzeko biderik dagon, ez dagon, ea zerbait egin dan. Jakin nahiko nuke baita ere eta langilearen prozesua ere nola gelditzen dan. Jakin nahiko genuke baita ere eta otako langilearen prozesu hori zertan dagoen, hasi zan, eta horre aztertzen ari da, baina ez dakigu azkenean amaitzen dan, bertan bera gelditzen dan, edo zer gertatuko dan. Jakin nahiko genuke baita ere trafiko mailaren eraketa edo saketa bati bat gaina lotuta udaltzainen idatzi honekin ere ea osatzea edo espero dan. Eta beste batzuk ere baditu, baina nik uste horiekin nahikoa izango dela. Zikoari bai erantzunko dizu dela, eta da bigarren merkataritza plana, gobernu batzorrera etortzeko dela teknikaria guztioi esplikatzeko plana zehatz.